Baserria, gure nortasunaren oinarria. Hemen biziko dira gure 20 protagonistak. 10 baserritar eta beren laguntzaileak izango diren 10 kaletar. 5 bikotez osatutako 2 talde izango dira. Goien etxeatarrak eta bengo etxeatarrak. Eta saio bakoitzean beren indarrak neurtu beharko dituzte auzolan proban. Proba honek taldeen baserriko bizimoduan nabarmen baldintzatuko du. Talde irabazleak baserriko bizitzaren alderik atseginena ezagutuko du. Eta talde galtzaileak berriz, lanik gogorrenak egin eta txabolan bizi beharko du. Bikote bakarra izango baita 6.000 euroko saria irabaziko duen lehiaketa honen irabazlea. 10 bikote hauen lana ikuskatzeko 2 aditu handi ekarri ditut. Alde batetik Patxi Larretxea, baserrian izugarrizko eskarmentua duen laguna eta zuhaitz artean bizitza osoa eman duen baso gizona. Baserritar on bat izateko zer behar den erakutsiko dizuet. Eta bestalde, Kristina Saralegi, baserria bizileku eta ogibide duen adiskidea. Emakume indartsua eta txiki-txikitatik ganadu mundua ondo ezagutzen duena. Zorrotza izanen naiz, baserriko lana epaitzeko momentun. Gure ohituretara itzulera, bizikidetza, adiskidetasuna eta lehia. Hau da, baserria.